www.lakotxa.info. Hemen batu garenak Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako herritarra gara. Bidea ematen hasteko benetako aukerak ditugulako parez pare. Este pueblo merece poder avanzar. Orain arte bezala presoen eskubideen alde lan egiteko beharra daukagula Nafarroan ere bai. Presoen auziak korapilo hori askatzeko momentua dela, uste dugu oraindik salbuespen politika honek erabat zailtzen duela korapilo hori askatzea, eta uste dugu elkarri bizitzan eta benetako bakean amesten baldin badugu eta etorkizun justuago bat nahi baldin badugu gure herrialdearentzat, beharrezkoa zaigula korapilo hori askatzea, ez? Eta korapilo hori askatzeko denok eman behar dugula zerbait, ez? Gusten duguna da beharrezkoa dugula Nafarro osoan egitura indartzea, ez? Eta horretarako pues bitartekoak jartzen ari gara, momentu honetan auzo eta herri ezberdinekin harremanetan ari gara, plangintza bat adostu dugu eta plangintza horren inguruan lanean jarraitzeko gure asmoa da nolabait herri eta auzo hoiekin koordinazioan eta elkarlanean ba dinamika ezberdinak aurrera eramatea gure herrialdean.